Guretzat hemen, ama eme ume liburua, pixkat dator, amatasunaren inguruan amei ahotsa ematera, hortara dator. Ez azkenean, iriste zaizkigun ereduak oso zapaltzaileak dira, amatasuna etxe barruan, modu pribatuan bizitzera kondenatzen gaitu guzten ereduak dira, eta ez benetan amak egin nahi duen hori egiteko eredu bat. Ez orduan, non topatuko ditugu ereduiek, edo non topatuko ditugu amatasun bizigarriak, ez? Hoxe horren estuak diren ereduietatik ihes egiten duten amatasunak, amei galdetuta. Gure erronka izan da amei galdetzea, beraiei ahotsa ematea, eta beraiek konta ditzatela beraien bizipena. Bai. 13 narrazio dira, 11 ahots emakumezkoenak dira, anitzak, profil ezberdinetakoenak, eta baita bi aitaren ahotsa ere agertzen da bertan. Hitzaurrea June Fernandezek idatzi du, azala Ainara Lasarena da, eta liburuaren akaberan epilogo bat topatuko duzue, bertan amatasun feministen definizio plausible bat plazaratzen dugu, eztabaidarako. Solaserako 11 deitzen den atala eta horri atxikita gaiarekin lotutako bibliografia.